bertso saiora. Espero dugu gaurko nere atxalde poiet bet pastea gurekin. Eta gehiegi luztatu gabe aurkeztuko dazkitzuet gaurko protagonistak. Gaur gurekin kantatuko duten bertsolariak hauek dire. June Aiestaran Iparragirre, Aira Aizpurua Ibargarai, Aitor Servier Etxexuri eta Maiane Txoperena Iribarren. Eta bertze gabe bertsolarien hasierako agurrekin utziko zaituzte. Kaixo Elizondo behingoagatik, ezagututa nitazu, elkar pixka bat gertugo hartzen, hasiko gea nahi bazu, ni jolasteko gogoz natorta, zuk jator pinta daukazu, beraz zurekin asetuko naiz, uzten baldin badidazu. Arratsaldeon Elizondori, neoiz bainu hurbilago, Argentinatik nator hain zuzen, atzo hartu dut aparo, jet flaga gorpoztua, nauzu orduz puztua, eta nasita nago, nere bertsoak helduko dira, 6 ordu beranduago, nere bertsoak helduko dira, 6 ordu beranduago. Bertso doinuak dakartza, gaur baztango urak, hortziraletik bestetan, haze abenturak, horretarako parada, emaiten du udak, naiz eta jada iragan, den asteburu bat, horretarako parada, emaiten du udak, astelehen hau bilaka, dezagun larunbat. Aupa baztan zer moduz, zuen kapitala, igual nola ala, jadanik nekaturik, zaudete normala, baina baliaturik bersoen itzala, igual utxetik hasi gaitezke berala, baztandarren biltzarra gaur balitz bezala, baztandarren biltzarra gaur balitz bezala. Eta saioakin hasteko zutitul hauak favorez. Gai orokor bat batuko datzuet. Eta hau da. Uda dagoeneko martxan da, eta horrekin batera 11 plan eta proposamen sortu ohi zaizkigu etengabe. Bertso saio bat, kontzertu bat, oporretara gateko plan bat, afari bat. Dena egin nahi dugu eta aldi berean haunitzetan ez dakigu ez dut erraten.
Azkenean agendak bete-beteak izaten ditugu udan ere, eta ezin denera ailegatu. Hau nola bizi duzuen kontatzea nahi dut, eta hortarako bi ronda inen ditugu. Lehenbiziko bueltan, nahi dut kontatzea, noiz pastu zaizuen, egitan in nahi zenuten zerbait ez egin ahal izatea, agenda beteta izateagatik, eta bigarren bueltan, noiz animatu zareten plan batera ezezkoa ez emateagatik edo zerbait galduko duzuen beldurrez, eta akitu duzuen pentsatzen, hobe nuen etxean gelditu. Lehenbiziko bueltan kontatuko dute noiz pastu zaien egitan egin nahi zuten zerbait ez egin ahal izatea, agenda beteta izateagatik, eta bigarrenean noiz animatu diren plan batera ezezkoa ez emateagatik edo zerbait ez galtzeagatik, eta akitu duten pentsatzen, hobe nuen etxean gelditu. Normalki egiten diot beti bestari harrera, baina azken aldi hontan dut kirolari jarrera, ta ezin izan nun penaz etorri baztandarren biltzarrera, egun berean izan nulako getari zarautzkarrera. Jokoa ez da errenta, lana ez dugu etekin. Orduak luzeegiak eta diru moltsa erkin. Astearte goizez noizbait naia lanari, kopetilun nion ekin. Berez itzordu bat baineukan nik, nere almohadarekin. Argentinan ibili naiz, albergeta ostelan, galdu ditut San Ferminak, mendiko planak bestela, baina buztua dena utxik dut, eta behar den bezala, nire lagunei ejan behar diet, jada itzuli naizela. Niri ere esaten didate june gaur atera zaite, ta berez haien ondoan, ni gustora egon naike, baina esaten diet saio bat ta ezin dut atera bate, gero galdetzen dut ea zergatik ez duten bertsoa maite. Azken aldi hontan pixkat nekatuta nabilta ai, etxean egon nahi nuen, nere ohatzean lasai, baina musika plan bat denean, enaiz huts egiteko gai. Atzo ez zen Elizondon tanik erranun bai. Behin lagunei erran nien,
ados Baionara noa, kapitalean ze pestak eta ze girosa noa. Ordea bortzak arte luzatu, itzuli baten asmoa, eta kontrako zintzurretikan joan zitzaidan fomoa. Ni pajandan ibiltzen naiz, erdineke erdi egen, gaujere zaraterako, nere lagunen asegen. Olatu hogek behin sufritzera, nola pertsona dakajen, zenbat alditan egina dudan, amona ez deitzeajen. Niri ez zaitzetak gustatzen, esan behar dut egia, ta 3 okasioetan azaldu dut aurpegia. Baina Bilboko plan super horrek sortu zidan izerdia, ta ziur nago horrela bete zela San Mames erdia. Hurbildu orain Aira eta Aitor, favorez. Aira eta Aitor, Elizondoko bestetako pilota partidua ikustera joan zarete. Zuen inguruan, gazte talde bat aitzen duzue denbora osoan erdaraz. Azkenaldian geroz eta gehiagotan gertatzen zaizue hau. Elizondoko bestetako pilota partidua ikustera joan dira Aira eta Aitor. Haien inguruan gazte talde bat aditzen dute denbora osoan erdaraz. Azkenaldian geroz eta gehiagotan gertatzen zaie. Zapia jarri lepo inguruan eta etxetik atera. Urtero gu frontoiraino joaiten gara batera. Baina egungo buelta ez alda, gertatu gure kaltera. Gure hezkuntza, gure
baina ez dakit bidea oraino, ez alden betea trabaz. Zangotzakoak euskaraz baina, erratzukoak erdara. Erratzu ere ez da oasi bat, edo gezurra izango da. Egi txikita euskaldun batek, nola eginen du kanpora. Atera bide hainitz badira, nola ditzaket balora. Vamos ta vamos arituz gero, aitorrezkoa signora. Vamos Jesusta entzun diegu, eta gu gara harritu. Pentsa euskitze eta pariola nola diren bi aditu. Eta euskaraz xuxenta zorrotz, nola oi diren aritu. Nahiago nuke euskitze jaunak aditu izan balitu. Arrazoin duzu ez litzateke, oso aldarte lasaian, baina ni ez naiz gazte horiei, ejua pausatu nahian, beti ejudun jartzen baitira, ejokan denen paisaian, gauza berdina gertatuko zen, olaizolaren garaia. Oraizoraren garaitik ez aldatu eziketa, aurrak ez ezik aitamek ere, egin behar gogoeta. Mutil batzuek naiz kamiseta, duten aldarriz beteta. Aizuorko horrek ez aldarama Espainiaren kamiseta. Naiz Oiartzabal idatzia den, dira selekzio berdinak, bi estaturen menpean gaude, muzinak dira muzinak, gure hitzetatik hasi beharko, dira gure aleginak, gure atzetik beti baitatoz, gojiak eta urdinak. Hurbildu orain Maiane eta June. Santiago eguna da. Maiane eta June bi etxeko andre zarete, bi senyora. Ileapaindegian ileak txukunduta eta espreski gaurko erositako jantzi dotorekin atrazarete plazara aperitifa elkarrekin hartzera. Maiane, zuk dena prest utzi duzu etxean, familia bazkaria izanen baituzu gero. June, zuk dagoeneko ez duzu lan hori hartzen eta jatetxean bazkalduko duzu familiarekin. Santiago eguna da. Maiane eta June bi etxeko andre dira, bi senyora. Ileapaindegian ileak txukunduta eta espreski gaurko erositako jantzi dotorekin atra dira plazara aperitifa hartzera.
Maianek dena prest utzi du etxean, familia bazkaria izanen duelako gero. Junek, aldiz, ez du lan hori hartzen dagoeneko eta jatetxean bazkalduko du familiarekin. Garai batean naiz izan nuen nik kozinatzeko grina. Urteen joanak nire etxera ekarri dute ezina. Prestatu ondoren zopa goxoa, patata platera mina. Eskerrik asko batek ez baitit kentzen aldakako mina. Zu feminista bihurtu zara eta argatik perfecto. Etxea jada moldatzen duzunik baino askoz hobeto. Nik gisatua langostinoak garai batean antzeko. 3 egunez lanean fuerte, 2 ordu libre hartzeko. Ta hortarako ote zaudezu, denbora hartzeko prestu. Nire bilobek dioten eran, nik hori ez dut egin nahi ez du. Igual zuk ere familia hartu behartzen nuke pixkat estu. Zure etxeko seme alabek bai dauzkate bi esku. Baina eskuak erabiltzeak ematen dienez mina. Lanean beti ni aritzen naiz, beti izaten da berdina. Lehen ere laster bueltatuko naiz, ala egin diet zina. Baina ez dakit burura igo zait lehenbiziko txakolina. Arrazoi duzu erdi gorritzen ari zaizkizu bi begi. Baina Santiago egunak jarri gaitu aurpegiz aurpegi. Nik alaiten dut gaurko egunez etxetik irten ta segi. Bazkal aurretik irutxako linta jatetxean
gustora elkarrengana biok harturik arkupe eta ohitura errepikatuz ongi urterikan urte, baina etxekoak kezkatzen dira horrelakotan ikuste. Enaizela ja agertu eta foralak deitu dituzte. Hurbildu orain Aira, June eta Aitor, favorez. Aira, zu Elizondoko konpartsako erraldoia zara. June eta Aitor zu eramaten zaituzten dantzariak dira. Txandaka eramaten zaituzte ibilbidean zehar, eta bakoitzak bere estilo propioa du erraldoia jantzi eta dantzatzerako orduan. Ailegatu da ateratzeko ordua, eta hor zaude Aira, zain, bietako zein sartuko den zure azpian. Aira Elizondoko konpartsako erraldoia da, eta June eta Aitor Aira eramaten duten dantzariak. Txandaka eramaten dute ibilbidean zehar, eta bakoitzak bere estilo propioa du. Ailegatu da ateratzeko ordua, eta hor dago Aira, zain, bietako zein sartuko bere azpian. Hauek biak begirota ez naiz prest baten, baina pentsatua dut aizu lasai zaiten. Ongi dantzatzen du bai eta ez da kalte, baina Gipuzkoarrak nik ez ditut maite. Baina Gipuzkoarrak nik ez ditut maite. Ta horregatik ez zaudezu burutik jota, nik ere nahi nituzke maiz ondora bota, baina moituko zaitut ez bazaizu inporta, zure gonai jokoa eman behar zaiota, zure gonai jokoa eman behar zaiota. Ta Aitor heldu bada asege naiz behiz, ongi dantzatu ohi dut du estilo hainitz, zerbaitek trabatzen hautenek batu aldiz, onartzen alko nuke sarata jabalitz, onartzen alko nuke sarata jabalitz. Sarazkaine gatazka ekarria hemen, ene xokokeriak ze kalten dakarren, ados ba Aira dantza fin dute ginen, hanka bat saran eta bertzea azkainen, hanka bat saran eta bertzea azkainen. Haiei begiratu ta pentsatzera ekin, Junek zapatetan duta jazten du hain fin, Aitorrek kamisetan ze edera berdin, nik ere jantzi nahi dut adidasarekin,
Bertigoa baino beto da Gipuzkoarra, bertigoa baino beto da Gipuzkoarra. Egungo erraldoiak zenbat txoro aize, Adidasez jantzi naiz, ibiltzen da hause, horrela zuk hautatu dezakezu aixe. Zerrotezaren ernai edo GKS, zerrotezaren ernai edo GKS. Adidasa janzten du militante denak, zuek eraman eta pajandaren trenak, nahi nituzke orduak lekuak izenak, eraman beharko nau goizen sartu zenak, eraman beharko nau goizen sartu zenak. Joan gonatza izu gonape ondora, bertan pasako dugu batera denbora, ta aizu naizta dagon erraldoien moda, oinez ikasten, oinez ibiltzen ere ikasi beharko da, oinez ibiltzen ere ikasi beharko da. Tonik bat edana, porro bat errea, belarrietara inoze irrifarrea, aira ez erraldoitu zure aserrea, gaur izan beharko duzu pixako dorrea, gaur izan beharko duzu pixako dorrea. Urbildu orain Maiane, eta zutitu bertze hiruek ere bai, favorez. Gibelekoei kantari patuko zaitut. Maiane, bestaz besta lanean ibiltzen den feriante bat zara, jostailu postu baten jabea. 11 aldrebeskeria ikusitakoa zara, hala ere Elizondokoak bezalakorik ez duzu inon ikusi. Konta iguzu Gibeleko bakoitza zertan ikusi duzun bartatxean. Maiane, bestaz besta lanean ibiltzen den feriante bat da, jostailu postu baten jabea. 11 aldrebeskeria ikusitakoa da, hala ere Elizondokoak bezalakorik ez du inon ikusi. Behatzailea naiz beste tanta, horri 11 etekin, hor senyora bat zertan dabilen, nahi ote duzue jakin, andre bat dauka aldamenean, biak ekin eta ekin.
eskerak oinoen naizela, Elizondon izan mozko, ze nostalgia, ze oroitzapen, eragina baitit gogor, zure laguntza beharko nuke, dena azteko derrigor, nere burua inaiz eta ejan, xafue beti nere ondoan beti hor, nere ondoan beti hor. Eta Aitorrek koherentziari egin nahi zion fereka, baina nahi gabe eman dizkio frontoiari hiru buelta. Beti erdaraz ari zirenei egin ondotik iseka, azkenerako berak jantzi du Espainiko kamiseta, Espainiko kamiseta. Lehen nioen Espainia zela, herri ororen kartzela, baina Elizondo bihurtu zaigu, kamiseten pasarela. Oiartzabalen hori jantzi dut, lagun diozun bezala. Uste bainuen gaurko honetan, inauteriak zirela, inauteriak zirela. Hurbildu orain Aira eta June. Abaneran bertso bana osatu beharko duzue, elkarri oinak emanda eta pertsonaia beraren ikuspuntutik. Hau da zuen gaia. Baztan bisitatzen dabilen turista bat zara, eta gaur Saltxotena museora joan zara. Aulki bati begira zaude, zentzua harpatu nahian. Bapatean konturatu zara, ez dela artelan bat, aulki arrunt bat bertzerik ez. Baztan bisitatzen dabilen turista bat zara, eta gaur Saltxotena museora joan zara. Aulki bati begira zaude, zentzua harrapatu nahian. Bapatean konturatu zara, ez dela artelan bat, aulki arrunt bat bertzerik ez. Kritika. Artistikoki egin nahi, Polita. niolako nik kritika, hortxenen bilen itxusi, Kronika. da edote da polita, gero egin behar nien, Politika. nire lagunei kronika, azaltzeko museontan, Zatika. oi daukaten politika, baina begira jarrita, Asita. aulkitxo honi zatika, zentzu asko ez duela, Tita. nago pentsatzen hasita, agian ahaztu behar dut, Gomita. Eserita.
obsesioa tita, ze askoz hobeto nago, bere gainean eserita. Altu. Naizta kadira gelditu, Kontaktu. zaidan hasieran altu. Gero eroso jarri naiz, Bilatu. bere forma eta kontaktu. Leku lasai bat jartzeko, Taktu. berez enuen bilatu. Mugikorra hartu nahian, Patu. segitu dut zenbait hartu. Baina sakelan utzi du, Kontatu. bizitzak du hainitz patu. Museoak ez alzira, Giratu. zerbait nahi berez kontatu. Ez dago inor ondoan, Begiratu. naizta burua giratu. Nere buruari ez diot, aspaldian begiratu. Hurbildu orain June eta Aitor. Aitor, aita eta June 16 urteko alaba zarete. June, Aitorrek etengabe erraten dizu gaur egungo gazte parranda bertzerik ez duzuela egiten. Haien garaietan ez zela hola izaten. Gaur, Elizondoko bestetan June txozmena joan zara txanda egitera. Eta ara non ikusi duzun zure aita, barra ertzean, tragoa eskutan mozkor-mozkor. Aitor, aita eta June 16 urteko alaba da. June, Aitorrek etengabe erraten dio gaur egungo gaztek parranda bertzerik ez dutela egiten. Haien garaietan ez zela hola izaten. Gaur June txosnara joan da txanda egitera eta han ikusi du bere aita Aitor barra ertzean mozkor-mozkor. Ezin dudan espero, ara, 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 burua berantzatoz aitatxo barrara, parranda hemen eitea politika bada, zeharka baino zu ere hortan ari zara, zeharka baino zu ere hortan ari zara. Plazan hainbertze txosna ta hainbertze talde, alabaren gana naiz hurbildu alge. June Euskal Herrian deus ez da debalde, ni beti mozkortzen naiz herriaren alde, ni beti mozkortzen naiz herriaren alde. Zuk ere juergan pasa behar duzu uda, nire herritarako garaia heldu da.
zait langilea fina, 16 urterekin nolako adina. Zure kontura ez dut parranda egina, gazte asanbladarentzat torizu propina, gazte asanbladarentzat torizu propina. Ola eman ezkero nola ezartuko ba, mozkorra ez pasaizu igotzen kolkora, erantzun zaidazu hau ta ondo egongo da, ea zergatik etzaren joan ondokora, ea zergatik etzaren joan ondokora. Ondora joateko ez dut aski premi, alaba ez pentsatu hoi dela komeni. Ez aldezuak ez uzuk hau errez konpreni, mozkortuta ere naiz txosnaz nahasten ni, mozkortuta ere naiz txosnaz nahasten ni. Baina lere egiten duzu enbarazu, bihar goizean gaizki egongo zarazu, baina nire hitz jarduna entzun beharra daukazu, eta orduan igual ulertuko nauzu, eta orduan igual ulertuko nauzu. Berriro ere hasi garenez ez baian, nik gaur ere alaba gutietxi nahian, aizu jartzen genuen hain manera guaian, txosna handiagoa jarrairen garaian, txosna handiagoa jarrairen garaian. Hurbildu orain Maiane eta Aira. Aira, goizaldeko 6ak dira eta etxera joateko azken autobusera zoaz. Ailegatu zarenerako autobusa jendez lepo dago. Toki bakarra gelditzen da libre. Maianeren ondoan, zure bikotekide ohia. Ez duzu inolaz ere bere ondoan eseri nahi, baino etxera joateko desiotan zaude. Goizeko 6ak dira eta Aira etxera joateko azken autobusera doa. Ailegatu denerako autobusa jendez lepo dago eta toki bakarra gelditzen da libre. Maianeren ondoan bere bikotekide ohia. Ez du inolaz ere bere ondoan eseri nahi, baino etxera joateko desiotan dago. Ai nolako sorpresa gaua bukatzen
Beratarrak isekaz ez da hain arraro, ura ere ibiliko zen tragorik antrago, Sara oso bera urrun daukazu ta klaro, lehenago iristea bazenun nahiago, lesaka pixkatxo bat lehenago dago, lesaka pixkatxo bat lehenago dago. Ez gara ibiliko tiran eta piran, aski gezur jadanik ejan zen izkidan, zira zure etxera joateko desiran, emozionalagian baina oino nigan, jesaka handiena eragin zenidan, jesaka handiena eragin zenidan. Beraz bihurtu zinen beltzenetan beltzen, tani oraindik ere zurekin amesten, baina ikusten zaitut jaburu alertzen, kuadrillakoek beti ala diote ezen, ezezkoa ez dudala osongi ulertzen, ezezkoa ez dudala osongi ulertzen. Eta esplikatzeko nolako indarrak, ez gaitu elkartuko behiro biarrak, oroitu ditudanez paisaia haintxarrak, gehioz kurtu baino lehen bihotz tabularrak, barka jarriko ditut bi aurikularrak, barka jarriko ditut bi aurikularrak. Hurbildu orain denak, favorez. Iparragirre ariketa batuko datzuet. Maian eta Aitor zuek puntu luzeak kantatuko dituzue. Airak puntu motzak kantatuko dizkiozu Maianeri eta Junek zuk Aitorri. Hau da zuen gaia. Maian eta Aitor, elkarrekin bestara atera zareten bi lagun zarete. Asper eginda zaudete eta etxera joateko desiatzen, baina ez diozu elkarri gogo hau aitortu nahi eta disimulatzen ari zarete. Airak eta Junek zuek egiatan pentsatzen duzuena erranen dute puntu motzetan. Maian eta Aitor elkarrekin bestara atera diren bi lagun dira. Asper eginda daude eta etxera joateko desiatzen, baina ez diote elkarri gogo hau onartu nahi eta disimulatzen ari dira. Iduritzen zaitegunez egun, goitita goiti noala, festa gogoa daukat gaurkoan, bestetan hain da normala. Badauzkagu aukerak ta ez eskatu beste bat, Sentitu naiteke ala, oraino ere hemengo bestak, asiez parira bezala. Oraino ere hemengo bestak, asiez parira bezala.
aspaldi hasi ziren ta, jabadoaz aintzinera, baina honen oraindik falta da, behintzat nere arabera. Hau zabal besterik jaiztut indirektarik. Ta proposamen bat zera, ostatu on bat ezagutzen dut joateko gosaltzera. Ostatu on bat ezagutzen dut joateko gosaltzera. Aipatu dute landetan sua, gailendu dela nabarmen, noratuteran egin dioten, tokero jaunari amen. Liga dezala edo taola etxera espero. Ze indar da, ze almen, kuadrilakoen elkarrizketa, ze interesgarria den, kuadrilakoen elkarrizketa, ze interesgarria den. Nik ere beti izan dudanez, anekdotetako sena, nere ligea aurkeztuko izut emanez gero baimena. Hartu behar dut kontrola, gero bi Coca-Cola. Baina bukatzeko dena, mañaneoa beti izaten da juergako zati honena. Mañaneoa beti izaten da juergako zati honena. Okindegian goizeko seitan, egin bedi gure jabe, jasta ditzagun guk elkarrekin, zenbait croissant pare gabe. Baino ze mañaneo, hobe etxen baneo. Segitu nahi dut alare, Bazkariraino lagun zurekin, etxetik pasatu gabe. Bazkariraino lagun zurekin, etxetik pasatu gabe. Beraz enbido bota ondotik, zuk berriz ere hor dago, baina begiak isten dauzkazu, ez ote daitor arraro. Ze goskorkeria, bastanda jalegia. Baztandarrak honen klaro, nik autobusa ezin dut hartu zen ere eksa hor dago. Nik autobusa ezin dut hartu zen ere eksa hor dago. Egia da bai neri logura, sartua zait bapatean, eksarena zen egia hutsa, ta etzen gure kaltean. Beraz aunki bakarra netzat izan beharra, Utzita txosnak bakean, nik nere sofan hartuko zaitut biok lokartu artean. Nik nere sofan hartuko zaitut
biok lokartu artean. Beraz egiak hasi zaizkigu, bioi orain eta hemen, oso gustora ez gaudelako, edo behintzat ez nabarmen. Sofakutre bat zefin nahiago exarekin, Baina edo zeri amen, gure udako besta onena jar dezagun Instagramen. Gure udako besta onena jar dezagun Instagramen. Aitor, berriz lanean patuko zaitut. Hau da zure bakarkako gaia. Udaleko zinegotzia zara. Etxean obra txiki bat egin nahi duzu, eta berez lizentzia bat eskatu beharko zenuke. Baina aditu duzu eskaera batek 2 urte pasatzen aldituela udaleko arkitektoren bulegotik atera arte. Uda llegatu da, eta belaian egin nahi duzun piztina horren behar handia sumatu duzu. Baimena eskatu edo ez, zalantzan zaude. Udaleko zinegotzia zara. Etxean obra txiki bat egin nahi duzu, eta berez lizentzia bat eskatu beharko zenuke. Baina aditu duzu eskaera batek 2 urte pasatzen aldituela udaleko arkitektoaren bulegotik atera arte. Uda llegatu da, eta belaian egin nahi duzun piztina horren behar handia sumatu duzu. Baimena eskatu edo ez, zalantzan zaude. Nere piszinatxoa egin aldezaket, hori pentsa lezake zinegotzi batek, aspalditik ansona izan du delatek, okerragoak egin dituzte hainbatek, larai, larai dituzte hainbatek. Baztan lehen berdea eta egun gorri, beroa ez aldugu gaitzaren jatorri, paper txiki bat nola udalera igorri, ustelkeria ezin zaio deitu horri, larai, larai zaio deitu horri. Osteko egin behar nuen ariketa, tiantia beroz bete zait aspaldi kopeta, baina naiz damutuko honetaz tarteka, ez daukat bulegoanik bitxiz beteta, larai, larai nik bitxiz beteta. Ezkutuan behar dut, pizina kokatu, nere etika ez dut, horrekin kolpatu, naiz eta plaza hontan garen gaur topatu, entzun duzue baina zuek ez kontatu, larai, larai zuek ez kontatu. Hurbildu orai June, Aira eta Maiane, kopletan aituko zate. Gaur da Elizondoko bestetako azken eguna, gaixoani. Azken eguna izaki, derrigor atera zareten kuadrilla bereko 3 lagun zarete. Maiane, zu kuadrillako liantea zara, ez duzu inoiz gauza honik burutan. June, zu kuadrillako motibatua, beti dena emateko prest dagoena.
Eta zu Aira taldeko zaintzailea zara, beti erne guztia arduratzen. Gaur da Elizondoko bestetako azken eguna, gaixoa ni. Eta derrigor atera diren kuadrilla bereko 3 lagun dira. Maiane, kuadrillako lehantea, June, kuadrillako motibatua, eta Aira taldeko zaintzailea. Barraketara joan nahi nuke eta hasi sesioan ze petardoak jarri dituzte justu erdi prezioan. Gaixoani eta gaixoani badut aipatu beharra, biburutik egeski joanak eta zantzaile bakarra. Gaurkoan ere herria bete behar dugu indarrez pozez, ze motibada izan naiteke baina gaixoa inoiz ez. Aira oraingoan egin nahi dizut jarreragatik protesta, ez dira agitz bateragarri zaintza lanak eta besta. Maiane kalmatu behar gira bizi honetan barrena, krisi aspaldi pasa zitzaizun 30 urteena. Airak goizeko ordu txikitan baso bat urkainaren truk, ta momentuan asarretzen naiz bai baina berez eskertzen du. Igual alkatean etxera ere abia gaitezke bela, entzuna baitut etxe atzean piztina egin duela. Ez dut edanen ni gidatuko dut ongi izanen naiz behintzait, hori bai sartzen alko duzuen lige bat bakoitzarentzat. Ni ere nago plan horiekin bate motibatu gabe, ze Maianei beti bai edo zer gauza dalare. Ta oraingoan ere asmoa ezingo zu erretira, ni ja jendara begira nago hurrengo bestak non dira. Baduzue aja kastanoa kalabaz denak zenbatzen, gero ni ibili beharra naiz ondokoak kontsolatzen. Broma bat eman dezake baino esango izuet egitan, bihar azkenengo azken hartzera goizeko 11:30. Eta txoznatan detailetxo bat ongi nahiko nuke jakin, ze arraio egiten dute ba alkohol sobrantearekin. Nahi baduzu esegi orduan egun honetan jotaken, zaintzaile lana izanen duzu soilik 3 terdik arte. Nik parrandan badut nahiko poz, nahiko doai eta arte, nire aitatxo barra ertzean azaltzen denera arte. Bazure aita jatorra dugu bueno bederen nerekin, ta erraiozu trago bat hartu nahi ote duen gurekin. Agertu da zure aita zaharra eta ezin hartu
saioakin akitzen gateko hurbildu favorez denak, eta puntuka haituko zate librean, orain duzu aukera nahi duzu nahi buruz kantatzeko. Parranda egiteko asmorik balda, asmorik balda. Igoera banoa ez behiro galda. Nik gaur obedutedan baratxuri salda. Parrandari ezin zaio inoiz jarri galga. Maian helen ere hemen aitua da. Maian helen ere hemen aitua da. Eta inmotibatua ja jaitzen du berak, ja jaitzen du berak. Gaur ere festarako nolako aukera. Bai beti erraten dut bertze bat, bertze bat. Ez die proposamenak, ez die galdera. Zuekin aritzeko nolako plazerak. Zuekin aritzeko nolako plazerak. Zuek ez alduzue plan bategina, plan bategina. Ziur izanen dira bestaren biktima. Ez dugu hemen utziko daukagun arima. Gidatu behar dugu joateko jakina. Festarako lekuona alda Argentina. Festarako lekuona alda Argentina. Ane fago ere dago baba Espainetan, baba Espainetan. Gurekin egingo duta egon benetan. Baina lana du berak joan behar bueltan. Gaua ito daiteke alkohol usainetan. Ez aldu besta ipatu ia gai denetan. Ez aldu besta ipatu ia gai denetan. Gaurko lehen zatia ondo egin dugu, ondo egin dugu. Eki ja jaitzea baitugu helburu. Erraldoi onak garen enago seguru. Publikoak eguzkitan amaika apuru. Bihar igual aftersuna ala beharko du. Bihar igual aftersuna ala beharko du. Baina ez dira mugitu saioan bajena, saioan bajena. Hori datzoko ajelatzak dakarrena. Eskua mugitu duten ikuste gehiena. Lan hori egin baitzuten etortzea aurrena. Eta aujeko duna da inteligentena. Eta aujeko duna da inteligentena. Denak guriso eta txosnak erdi utxik, txosnak erdi utxik. Balaster betetzeko gogo handia dut ni. Ez baitugu esan juerga eingo ez dugunik. Bakoitza betetzen du bilelo nagusi. Obedugu maiane biharko saldurik. Obedugu maiane biharko saldurik. Ez, nik lehenago txosna nahi dut bete, txosna nahi dut bete.
bestetan pasa leike hemen aste bete. Baina zuek zeintxoz nara joanen zarete. Baina zuek zeintxoz nara joanen zarete. Pasa palabra aira erantzun zaiozu. Bustitzen dena izaten zaiune gerozu. Nahikora ni egin gabe estropozu. Jaleistak denari eman behar diozu. Gorago gure bizitza da bitxoz nei musu. Gora gure bizitza da bitxoz nei musu. Bertsolari hainbeste ez da jiskatzen. Txosna sorta bat dugu hortik begiztatzen. Politikoki zuzendu beti kantatzen. Nere txosna faboa bertsolaritza zen. Erazola segituz bukatzera goazen. Erazola segituz bukatzera goazen. Orain bain saioan kamerara llegatu gara. Esker mile hurbildu zaten guzti, espero dugu rato goxo bat pasatu izana. Esker mile Elizondoko besta komisio dire, eta Baztango bertso eskolai gaiak prestatzen laguntzagatik. Eta bertze gabe bertsolarien azken agurrekin utziko zaituzte. Zuek ondo gu ere bai baola, enpate zuen ondoan pozik gehituko ginake. Baina zuek itzalik ez zenuten bate, ta zuen masailetan aftersan etake. Bihar ere gurekin goauko zeate. Elizondo elkartu gaituzu gerizak. Jesaka besta gogoz nolako peskizak. Euskarako ekintzak, euskarako hitzak. Mil esker Elizondo ta aupa bizitzak. Gozatu eguzkiaren azkenengo printzak. Gozatu eguzkiaren azkenengo printzak. Aitak mesedez hurbilduz gero, noizbait baharen ertzera, ez zaiteztela etorri alabei, lekzioak ematera. Etxean ez dut nik pisinarik, gaur ze bero eta zera, 19 metro karatu, pisu normala ote da, baina jende der unek bustirik, kontent gaki naiz etxera.
Naturan egun batzuk pasa nahi, etorri Hotel Baztanera. Bista ederrak dituzten logeletan atseden hartu. Familiendako leku paregabea, igerilekua, parkea, jardin handiak. Etxeko maskota ere etorri daiteke. Gure erretegian prestatutako kalitatezko janaria dastatu. Arrozetan espezializatuak, bertan jateko edo kanpora eramateko. Kafetegian, plater kombinatuak, razioak, merenduak, denetatik dugu. Lasaitasun bila bazabiltza bizita gaitzazu. Erreserbak egiteko deitu 948-500-50 telefonora. Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elek berri,